Ander, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zu zara Franen Lutierra. Bai, kasualitatea. Bai. Etxean bezala zaudete gaur hemen, ezta? Bai. Herri berekoak, lagunak eta ni bere bezeroa. Hala, begira ze gauza. Eta zaila da Franen instrumentuak, musikatresnak puntuan ongi edukitzea edo nola izaten da hori? Pertsona erreza da. Bai, instrumentuak ondo zainduta dauz, ikasten da, ikusten da erabilitzen ditxula eta hori, teatroko... Lutier fina da, Lutier laguna da, gainera Lutier fina. Bai. Fran, hain erresa ez da izango, ez da? Lutier fina izatea. Ez, nik uste ez. Ja, aukeratzea lanbide ofizio moduan Lutierra izatea aukeratzea ja nahiko harrika da hundia auki behar da horretarako. Da gero kontutan izan behar da gainera beste gauza bat. Norberaren inguruan zenbat biolin jole edo soka edo kordeldun instrumento jotzen dituzte zenbat jente dago. Bezerrotza zenbateko izango da, ez? Nik uste ofizio ederra dela, nik uste beti izaten dio gauza bera, ez? Bere talerra esaten da izenean, ikusi gauzak hain ordenaturik, hain argita garbi jarriak. Egurraren usaia. Eta azken batean, zu gero jotzen duzu, azkenean Lutierra dira jostailu magikoen egileak, instrumentua jostailu magikoa dira. Eta Lutierrak egileak. Eta instrumentu bakoitza eskuen hartzen duzunean horrek antzematen zaion nolakoa dan instrumentu horren jabea edo, asko esaten du? Bueno, bai, jabeari buruz, bai. Baina kutsa zabaltzen duzunean ja horre askotan gauza asko ikusten dira. Ze kutsa barruan be, gordezen da instrumentua, arkoa, baina batzuk dauzkate bere argazkitxo bat, edo erretxina, edo beste, edo kusina, edo nola dagoen ordenatuta, katurik edo badaukaten etxean. Hori ikustu da, ez da? Bai. Pista asko. Bai. Ander, zuk zenbat instrumentu egin edo konpondu dizkiozu Frani? Franekin batzu, biolin batzuk ikusi zen ditxura. Biolin batzuk badire konponduak eta berezkuntati pasatuak. Eta azkenengoz gainera erregalatu zidan gauza bitxi eta guztiz zoratu nintzen. Opariak ere egin dizkizu beraz. Bai, horre dio lagun, aspaldiko laguna, bere familia bai, baina lagun fina, erregalatu zidan arrabita bat, berak eginiko arrabita bat. Gaztelaniaz, rabela. Biolinaren familiako, biolinaren aitona edo aititxa edo. Bai. Eta, bueno, etxean daukat. Eta arrabil. Bai, bueno, azkenean izan zen proiektu bat zegoen eta jarrian zegoen, nikin eban urte batzuk eta bera jotzen da, orduan azkenean zen... Eta adibidez, Ander, arrabita bat egiteak adibidez lan dauka. Zenbat denbora behar duzu arrabita bat egiteko? Arrabita bat bere ezaten instrumentua, zango gendun biolin modernoan diferentia dela. Berak, zekan instrumentu hori pixka diferentia da. Beste teknika batzukin egin da dago, eta hori bizkor zamarren leike. Baina biolin bat normalian, hiru bat aste edo, 8 ordu sartuta egunean, jornada normal batekin, eta segun ze barniz erabiltzen dozun bukaera mateko, tarraznan lehortzen, baina 3 astetan, 150 ordu ero, segun, bai, hori dana eskuz egin da, gaur egunean badago ja makinari asko erabiltzen da taier, nire morgo taier txikisetan beha teknifikazio hori agertu da. Gaur ekarri diguzu zerbait? Erakutsiko diguzu? Musika instrumentu bat? Bai, ekarri dut hau txikia dalako eta erreza dalako gainean bateko. Hau da dantza maisuan biolina. Dantza maisuek 18. mendean eramaten zuten biolin bat. Eta honetan berezitasuna oso txikia dela, eta boltzikoan eraman daiteke. Eta zertan joan behar dantza maisua bere kutsakin eta transportatzen betxek. Ze polita. Oso polita da. Bai, oso zuño gitxi dauka, baina gero, zan dantza maisua joaten zan zure etxera, eta gela hartan, erakusten zitzun dantza egiten, orduan. Eta hori arkuarekin jotzen da? Arkuarekin jotzen da, bai. Arkua ez dut ekarri, baina, arkua ere txiki-txikia da, bai, poltzikoan batera joateko, eta, izan beharren moderna bezala hemen, pixkate bera helduta, joko zen horrela. Biolinolek behatzekin ere klin txiki batzuk egiten dituzte? Bai, afinauta balego, bai. Hori da bestea. Bai, desafinauta ekarri doz, azkenian bidaian atzara eta aurrera biltzeko, baina, bai. Ara? Soinua, badaka, afinauta gozan, eta, bai.
Hau da adibide bat, hau da instrumento barroko bat, hau 18. mendeko instrumentu bat izan. Zuri, barrokoak eta errenazimendu garaiko instrumentuak egitea gustatzen zaizu, edo horretan zara espezialista? Bai, ni horretan espezializa nintzen, bai. Ni hasi nintzen Bilboko eskolan biolinekin, biolina familia, biola eta biolontxeloak ikasi naban egiten, modernoak, gaur egun erabiltzen direnak, baina gero ja joan nintzen Londresera. Espezializa nintzen bertan pare bat urte, 2 urte. Eta hor bai izan zala, instrumento barrokoetara. Eta azkenian, dira arkuzko instrumento bai, familia antzerakoa dira, batzu berdina badaude biolin barrokoak ere, moderno izan beharrean badago ere, barrokoa, baina teknika eta material batzu pizka diferentia dira. Eta gero barrokoa dakana da askoz dekorazio gehiago dake biolina familia baino. Orduan, badake lan gehiago, baina beste estetikoki beste askoz deigarriagoa dira. Eta soinua ere diferentia da bai, Arien materiala diferentea da, ariak tripas egin da daude. Hori biolinaren ari berdinak ditu? Ez, biolin barrokoarena, bai, garaiko biolina, bai, eukiko zegoen gitxe gora bera ari berdinak. Gaur eguneko biolina dituen ariak izaten ditu metalezkoak. Izaten dira... Eta horiek? Hone dira tripazkoak, ardiaren esteekin egin. Ara? Lehen, antzeina lan egiten ziren, 20. mende hasiera arte, eta batzutan erdialder arte, bai, erabiltzen ziren tripaz eginekoa. Ardiaren esteekin egin da, ariz ganboari izango diogu hori gero. Horretarako ere balio dutela ardiek, ezta? Eta egurra, ze egur da, ze egur mota? Egurra, kaso honetan hau da intxaurra. Hau da pieza batez egina, hauek instrumento txiki hauek, poxet, deitzen direna frantzesez, pieza baten egin dut, hau da intxaurra didez. Hau da bertako intxaurra, hau Arabako intxaurra da. Igor nire lagun batek, Igor unanuek emon zestan, eta adibidez honetarako oso ondo funtzionatzen da. Oso politxa da, iluna, eta instrumento barrokoa daukatena da hori, erabiltzen dirala beste egur mota batzuk, bai, ez? Instrumento moderno da, astigarra, izeia eta ebanoa. Instrumento barrokoetan sartu lehikezu beste, palo rosa, beste material mordua. Eta horri preziorik jartzerik badago, Ander? Bai, bai? Dana daka. Zenbat balio dezake demagun horrelako batek? Ez dakit, hau 2.000 euro inguru izan lehike, 2.000 eta zerbait. Bai. Nahiko honedakana lana da dekorazioan, bai? Adibidez, instrumento hauek geratzen dira asko, bai, museoetan, eta orduan kopia egitea eta aurreko lanketa egitea. Instrumento modernoak adibidez, existitzen dira eta modelo baten oinarritzen gara eta modelo hori egiten dugu, baina instrumento barroko asko eta atzerago errenazimenduko instrumento asko ez da, fizikoki museoetan ez da, adibidez. Ero daude kopia batzuk edo fake batzuk, 19. mendekoak, edo geratzen dira zati batzuk. Orduan da lanketa asko aurretik egin behar dana. Ikonografia, testuak irakurri eta, segun ze musika jotzeko erabiltzen zen, tesitura, kalkulatzeko, eta aurretik lan asko laiteke. Hauek adibidez asko da museotan, ze objeto txikiak eta oso dekoragoa dira, orduan asko mantendu izan dira, errezak izan dira mantentzeko, eta kopiatzea erreza da. Beste baso batzuk askoz lan gehiago, bihar gehiago da. Hori gainera, hasieran izango zen, egur zati bat, ez? Bai. Eta zuk hortik atera duzu... Bai. Hori, itxialdian egin duzu hori? Bai, bai. Hau da gauza bat, bai, itxialdian gainera... Bueno, niretako, eta imaginatzen du jente morduan dako, izan zar pizkat kortozirkuito hori, ez? Eta, lana neukan itxeko nire taierrean behar, baina, alde batera lan eban lehengo bi hastiak pizkat ikusi arte segertatzen zen, lehengo hastian, bai. Lehengo hastian ni neban, eta gero ja bukatu, berando bukatu neban, baina bai. Izan zen momentu horretako lana pizkat alde batera utzi eta honekin hasi nintzen, egia esan da, bai. Frantzuk sekula jo duzu horrelakorik? Antzerakoa, bai. Arrabita oso antzerakoa da. Berdin jotzen da. Hemen edo altzoan. Baina bai. Hau da, arrabita, ja sofistikatu bat, ja violin modernoaren estrukturakin, egiturakin, ez? Bai, hau ja... Ja sofistikatuagoa da, bai. Baina arrabita antzerakoa da, bai. Bele eskolan irakaslea zara? Bai. Irakaslea, eskola berezi izango da, ez da? Irakasleen eta ikasleen arteko harremana nolako izaten da? Bai.
Azteko bai, berezia bai, bueno, txikia dalako. Ezin dugu ikasle gehiagi euki, orduan oso ikasle... Bilbon dago, ezta? Bilbon, bai. Bilbo konservatorio barruan dago, izatez. Espainian dagoen eskola bakarra, eskola publiko bakarra. Da, beste eskola bat, Zaragoza, baina publikoa, gu hezkuntza departamentuan parte bagara. Eta, bai, berezia da, batez behorra txikia dalako, ezin da jente gehiagi egon. Gaude, 4 irakasle, eta orduan 3 kurso dauz, 3 ikasturte dauz. Eta, bai, gero ikaslekein erlazioa berezia da, batez be, bertara doian jentia, doialako horretara, ikastera doialako, ja pizkat, bastante horretan pentsatzen. Franek esan du, harrikada izan behar dela. Harrikada asko elkartuko zer dira harrikada dutenak? Bai. Behintzat, normaltasun ez konbentzional horretan komila tartean, ez? Mugitzen da jentea ez da horlako leku batetara. Bai, baina baita ere da ofizio bat, eskulana da, gehiena eskulana da, eta eskulanian aritzea gaur egun ofizio bezala diru irabazteko nahiko gatsa da, zaila da, bai.